amaika egunez bizi hitzeko. Kalera, maire hurbildu ginen izene emateko, eta azkenean asko izan gara kontatzeko. Bat, bi, iru, bosteunda bat, bosteunda bost, bosteunda irurogeta mazazpi, herritar prest, txapa bularrean josteko. Baina, ei, zorionak zaudetenei, baina gara dunetik hogeta bi, eta falta zaizkigu beste ian laro behi. Aukeran bi rol, eta amaika iritzi. Batzuk ez pentsa, planteamentu nahiko gutxi. Ez dituzte nunbait rolak pareko ikusi. Galetu orduko, belarri prestala hau bizi? Erantzuna, ni euskalduna, beste zeren gainetik, euskalduna lehendabizi. Ta guri, berdin digu, etxean edo euskaltegian ikasi. Aldia da topikoak hausteko eta kokapen berriak marrasteko. Euskaldun zar edo berri, euskaraldiak ez baitio igerri. Akabo pedigria eta abizenen patentea. Hemen kontua gehiago da, nork duen borondatea. Ustez izanagatik euskalakari izarra, ahoa zabaldu eta atera daiteke jokaldi kaskarra. Ni ez naiz futbolzalea, baina aplikatuko nuke epaileen teknika berri hori, barra. Gure buruez egiteko, gure buruez egingo genuke nahiko parra. Goleatzaile onak izan da ere, jokoz kanpo geratzen baikara, barra-barra. Ez baita beti erraza eustea, eta tarteka, zein erraza den ustea. Ta orduan, sentsazio txarra. Naiz eta gugaren gure burua hortan harrapatu duen bakarra. Pazientziaz eta umorez bete, eta nekeak neke, entrenatu giharra, kontua bada eta ahotik galtzea indarra. Txapak eman digu kuraia, zilegi sentitzearen abantaila, eta hartu diotu zaila, asko, batzuk, ez dutela kendu nahi, ja. Txapa batzuentzat, besteentzat, medaila. Euskaraldia asterako libratuak baitzeuzkagun euskararen aldeko amaika bataila. Territorio seguruan, seguruen. Deba barrenan, asko jota deba garaian. Altxatu dugunero bizaia eta bidaia zabaldu. Iruña, Garazi, Oion, Irun edo Hendaia. Hemen errez dena hain da antzaila. Bada ezpada orduan hobe malgu. Eta hortan gabiltzala, sarri, bertakoak zapaldu. Problema ez bai daukatean, gure kontzientzian daramagu euskararen paisaia. Leku haiekiko zalantzan, dudan, gure buruak dizkien irudi eta itxuran. Eta joan beharri gabe, hementxe dauzkagu parez pare, Kolombia, Extremadura, Ekuador, Galizia edo Senegal. Ba ez dezagun aukera hori gal, eskaini diezaiegun konplizitatea eta zabaldu euskararen komunitatea. Euskaraz lehen hitza, hori da baldintza. Baina ez da beti erraza, zein ezaio pasa noiz edo noiz, jaso izana erantzun bortitza. Edukazio txarreko hartu izan gaituzte, eta hori da sentitu duguna. Eskubiderik gabe dago oraindik bere herrian euskalduna. Eskubidea baita eta ez kapritxoa daukaguna. Ari gara behintzat ikasten, nola adostu gure arteko jarduna. Batek ahoa eta besteak belarrea. Simplea da ituna. Egungo aroan zentratzen gara ahoan, eta entzutea da garrantzitsuena biren arteko komunikazioan. Aritzeko askatasuna baita gehien behar duguna. Zaretu egin gaitu euskaraldiak, adibidez herritarrak, belarri prestak eta ahobiziak. Orain ezagunago zaizkigu batzuen aurpegiak. Zaretu gaitu adibidez kaleko militante,
erakunde eta politikariak. Baina nago, sare horretan arrantze egin nahia baduela arrain handiak. Saretu bagaitu, ederto, baina gauza bat ziur, ez gaitu berdindu. Nagusiari zirika norbaitek egin du. Ohar bat, agintari agurgarriak. Ikusi ditugu argazkietako irriak eta entzun ditugu diskurtso berriak. Galdera da, hartuko aldituzue herritarrok emandako urratsetarako babes neurriak? Eskuak zikindu eta hizkuntza politikak agindu. Hortan utz dezadan, ez nadin erretxindu. Amaitzeko, goazen hasierara. Lutxotik egiara. Lutxo, egia da, borrokan ari gara. Ta asko kulertzen dugu bere harrika da. Bilbon hasi zena norbanako erara, aurten zabaldu izan alau izetara, gauza ederra da, asko baikara. Esperimentua ez da beraz berri-berria, baina bai euskaraldia, izen horrenpeko lehen aldia. Ta euskarak oso berea du lehen aldia. Hain berea, iraganean bizitzera behartzen gaituztela ia. Baina guk bizi nahi dugu euskaraz orain eta gero. Eta hobe bada gero, orain, pasa baita honezkero. Ulertu da, edo? Tira, bada pixkat filosofikoa, baina horrelaxe bizi gara. Abia da, abia da, abia da. Bizi modu itoa. Biharrean bizi gara eta atzorako egin nahi gaurkoa. Ba estres horrekin nahikoa, kendu dezagun sikiera linguistikoa. Orain bai, amaitzeko. Ez gara oraindik gai era bat euskaraz bizitzeko. Baina prez gaudela erakutsi dugu eta horretan gaude hitzeko. Eta beste zenbat egun datozen 11 horien osteko. Naiz txapak ez babestu, paparre do lepo. Xapo, prez daudetenak hortan jarraitzeko.